Bueno, ni hola ya naiz, Ernaiko kidea, baina bueno, gazte eguneko prestakuntza lanetan ibili naiz. Bueno, gazte egunea, gu urte osoan zehar egon gera plataforman parte hartzen, jezazpidez plataforman koordinazioan, eta bueno, denbora aurre azti joan enean, bai ikusten genula beharrezko gaztea, gazteon problematikaz eta gure perspektibatik hitz egiteko espazioa sortzea, ez? Bueno, batetik esan dakoa, gure problematik ez hitz egiteko espazio gisa, baina baita ere, bueno, nazio artetik zetozen gazte desberdinak, jakinda jezazpearen testu inguruan gazte asko etorriko zirela kanpotik, ba, bueno, baliatzea espazio hau sozializatzeko gure problematika zeintzu diren eta ba, bueno, ideien elkarturukak eta bat emateko gune honetan bertan. Joana Detxar deitzen naiz, gazteguneko kidea. Bai honakoa. Gazteguneak bere toki osoa zuen kontragailurrean, eta gazten botza zen, eta beraz partekatu dugu, eta elkartasunan partekatu dugu gure ikuspuntutik zer diren gure kezkak eta zer diren gure alternatibak gezazpiaren aurka. Gure kezkak da estatu horien ikustea gure Euskal Herrian, eta horrentzako hor gira erakusteko Euskal Herria hemen dela, euskaldunak digirela eta ez girela ados imperialismo horren gailu horrekin. Eta horrentzako erakutsi dugu gure ikusmaldea, bai lurraldeari buruz, bai preso politikoei buruz, bai etorkinei buruz, bai ere ingurumenari buruz, eta hori dira gure kezkak, baina ere hor erakutsi ditugu alternatibak, erakutsiz ere egiten aldugula gauzak eta eginen ditugula eta ez dugula haien beharrik horrentzako.